Arratsaldeon Txorin eta Rock, hemen gara, beste egun bat gehiago, kosinatzen, Sigor Iturrieta eta Patrizia Biteli, zuen sukaldaritza saio gogokoenean, ez? Agian. Espero dugu baietz. Bueno, gaurkoan, bakitzu erresta libreen eguna dela. Bai. Astelenetan badukau gozoak, astelenetan tradizionalak, barikutan famatuenak, baina martitzen eta osteguna ondino bauka holan, bueno, libre edo. Aski usten diguten nahi duguna egiteko. Eta orduan, bakoitzako lan, ja, aspaldixan gure dauen errezetak edo ekartze ditu. Eta nik aspaldi nahi nauenin, hau, ber blanc saltza, gurin zuri saltza tipikoa frantzesa holan oso klasikoa dana, baina ingot, bueno, izokinakin, nahiko ibetsua dela, gero ingot patata pure krema batekin, eta, bueno, denboraldian gauzen ez. Eta hortuan, udan pila bat auki ditxudan ez, kubiatxoakin holan salteatuta. Listo. Bastante, simplia izango da. Gurin pila bat ikusten duzun bezala, Berez, lasaitietak, igual uda baino lehenago izan ziela, ontxeia gauz negurako prestatzen ez, eta gantzak hartzen, hotza ez pasateko. Beraz, nire aldez betzat, araz hori ez duzu eukiko. Nireako hiperik ez du izango. Nik, Sardinian izan garen hontan, bertako pasta berezi bat ekarri dut, fregula deitzen dela, o fregola, izen ezberdina dauzkana, eta azkenean, ideia bat, bulgur kuskusan antzekoa, pixkat handiegoa, baina aleak erabat ezberdina dira, eta han oso tipikoa da fregola txirlekin jatea. Oso toki guztietan eskaintzen dute. Eta, errezeta hori karri dizuet. Oso erraza egiten dana, pasta hau lortu alda hemen, egia da sare sozialetan, internetetik sare soziala ez, internetetik eskatu alduzue, baina kuskusarekin, bulgurrarekin, beste edo zein fideua batekin, egin alduzue, orduan. Balio digu, baina ni, Sardiniako kontuak. Oso ondo, gaur, itxasoko menua daukau, pasta eta arraina, eta, behintzat izokina, holaxa ingau. Lehengo patatak egosten jarriko ditugu. Bitxartean saltza ingau, horretarako tipulatxa txikitu eta ardo xuritan egosi, likidua urritu arte. Gurina laukitxotan zatitu eta kasolara botako etengabe mugitxuz, saltza bat lortu arte. Limoizuko apur bat, piper beltza eta gatza bota eta gorde ingau. Patatak zuritxu, birrindu da gurinakin da esniakin nahaziko ditugu. Kuiatxua xaflatan ebaki eta xafla bagoitzan laurdenetan. Zubizian txigortuko eta azkenik izogina plantxan kosinauko. Gero izango da patata puria oinarrian jartzea, arraina gainien eta saltzakin eta kuiatxoakin zerbitzatzea. Holan, izango esan bezala, plater kombinatu bat. Eta plater kombinatu horren oinarri, esan dutzut, patata pure bat izango zala. Patata pure klasiko bat, normala ingo, beraz? Normala patatak arraiakin beti identifikatzen ditugu panadera erako patata horrek, serratan da moztuta juten direna, gero batzuk tipula botatzen diote, labean erretakoak gero, baina, osagai bat beste, patata da, eta testurak aldatuz, erabat aldatzen da errezeta bat, ez dauka ze ikusirik. Era gurina jarri dutzagun hontan, patatak, barrura, gurina saltzan, gurina patata kreman, berez, esan dutzut, gaur rieta kontuak alde batera utziko ditugula. Ni azkenean, hemen, behin baino gehiagotan aipatu dut, eta hor, Frantzian lanean egon nintzenean, han, sukalde buruak hartzen zuen, da saltzak bere esku juten ziren, eta danak oinarria ziren, gurin txuria, ero berru blank oinarri bezala. Danak gurinarekin, denak loditzen zituen gurinarekin. Hau da, saltza ezberdinan oinarriak izaten zituen, zapore ezberdinak, eta gero horri hartu, eta berakolako kaja handia zeuken gurina, hotz-hotza, garrantzitsua da gurina oso-hotza egotea, eta han juten zan botatzen, eta alaskarekin mugitzen denbora guztien, pan. Gero garrantzitsua da hor temperatura beur blanke saltzak, hotzak, ero epela janaldira. Hor temperatura bado, non 50 baino, 50 gora, ero zeituan ostu eta hotzak egon behar dira. Eta honek egiten duena da, arrainen saltza bada oso tipikoa, arrainei gehitzen zaiena, eta holako geruza, dirdira daukan, geruza bat, gurin pila bat dauka, ondo estaltzen duena, eta berak izaten zituen Maria bainuan, esan dako, 60 gradutan, eta beti erabili baino lehenago, adaskarekin, ze pixkat, banatu moztu moduan iten zen, orduan, adaskarekin beti ondo eragin, eta ero, saltza hau erabiltzen zuen, ia danerako. Goxua, bai, astuna, baita. Beraz, mosten bada bauk auturkua.
Bai, alaskarekin ematea eta hor jolastea da, bestela likido pixka bat gehitu aldiogu, ur pixka bat, eta horrekin, bueno, mosten da normalen koipia gehiagi izaten duenean, erori. Baina, lasai hau geratzen da, seguro. Eta mosten bada, bueno, beti, Patri, ez, mostuta nahi genuen, Bai, mostuta zera. nahi genuen, bai, mostuta gauzak beste ikutua daukate, beste nortasun bat, ero. Bueno, kontua da, hemen gaur dauzkagula, tipulatxakin hasiko gara, eta tipulatxa bada zerbait oso, Euskal Herrian gutxi ez dugu horren beste erabiltzen, dauzkagu, egia da gaur egun eskuragai dauzkagula dendeetan, fruta dendeetan, eta supermerkatutan da hori, baina ez da oso frantzesa, ni frantziakin erlazionatzen dut tipulatxa beti. Niri bakitzu zerekin pasatagaten tipulatxan berdina. Zer. Astian zier, Bai? gimnasiora joatiekin edo ondartzara joatiekin. Da ontsa azalduko zuzegatik. A ver, ez dizute, ez dakit non dizuazen da. Bai, kontatu, tipulatxa. Tipulatxa. Ni dendara joaten azenian, Bai? nik tipulatxa erosten dut. Bai. Txorienera ekartzeko egia da, gehienetan, ze etxian, ez dut hainbeste erabiltzen. Vale. Eta hori galdetzot, nire buruai. Jo, norek erosten dut tipulatxa? Da gero pentsatzen, nik neuk. Eta gimnasixuakin berdina patatak. Noia, ez dakit, txorienen jai baldin baukat, martitzen goiz baten, holan, amarretan, ez? Txorienen zi baino lehen hau. Da joaten ordutxo bat gimnasiora, eta nik izate baina. Edo ondartza da, eta jende honek ez daulan iten da. Zetan dabile jende honek? Segatxi dauz ondartzan, da gero pentsatot, negati berdina pentsatuko dauen. Eta tipulatxekin, berdin, norek erosiko dau? Hombre, argi dago. Guk behintzat erosten dugu. Biteli argi dago. Salgai baldin badode erosten direlako da. Hori Hor ez da. daude oparitzeko. Bai dala egia da, beti, tipulatxak aukeratzeko, holan golperik ero ez daukatenak, eta trinkoak eta direnak hartu behar dira, ostoak eta ondo itxatzita dauzkatenak eta hauekin egia da, granelean nik inon ez ditut aurkitu. Beti aurkitzen dituzulako poltsatxoetan. Eta hor, beti ez dakit nola denakin bezala, beti suertatzen da bate hon bat, ez da hola ondo. Orduan, ero ez, jarri berria baldin badira ondo, baina bate hon bat beti saltzen da itxusien bat, hor itxusia saltzen behar. Gauza pila baten, boltza ondia saltzen dutenak, gainek aldean polita daude, errak ikusten direnak eta ero beraldean ez dakit nola, beti agertzen da bate, ja txikiagoa direnak, itxusiagoa direnak, tipulatxakin antzeko zerbait gertatzen da. Hor badakizu, baratxuria, tipulatxa, tipula eta hauek famili berdinekoa direla, hor badira, agiundarrak, 1250 espezie ezberdin, eta hor, bastakit, nire etxean ardibeltza nin naiz. Batzuendako familia hortatik ardibeltza baratxuria izango da. Zapore aldetik bai. Esan ezagun fuerteena baratxuria da. Gero tipula goxuagoa da, tipula da erdikoa, ikasketak ondo iten zituena. Erdikoa izango zen? Tipulatxa, ez? Nik behin baino gitxetan irakurri dut lan, lehen liburutan da, tipulatxa. Eta espadozu aurkitzen, tipula erdia eta bi berakatzen. Eta berakatzen, nastuta. Nahazitza. Tipulatxa izango zen niretzako txikila, mimatua, ez dakizu, zapore goxoa, leuna, holako... Zu. Frantziak, ni erdikoa nintzen, txitxo terremonden, nire etxean ardi beltza sentitzen dut, ni, ez dakitzegatik, Baina, bueno, trastada gehien egiten zituenak, ari ginen tipulatxataz, ez? Eta orduan, tipulatxa, bada, holan, barazki bat, zapore, leuna batzuk esate dute, baratxurian zapo ikutu bat badaukala, baina gero geruzaka da, tipula baten moduan. Gero, negareiteko bai, eiken da, ez tipulan bezain beste, baina, bueno, badator pikoria. Baina hori bada, bagizue tipula baino ur gutxia dauka, orduan erregosteko garaian, zu motelean erregosteko moeni da, oso errez erretzen da, oso errez erretzen da, barazki bada, orduan, tipula bezala erregozia, baina nik zu basuagoan, askar lehortu, gura botatzen du, eta ero hortik erreta egotera oso gutxi denbora, oso gutxi pasatzen da. Orduan, zaintzea komeni da. Eta teoriak hori esaten du, hartzen bauzue, baratxuri, tipulatzik ez baukazue, tipula zatitxo bat, eta bi baratxuri atal. Netzako, txapurea... Ez dakit, nuke esango lan bat ero bestera aritzen duen. Tipulatxa erabiltzen dut, errezetan jartzen duelako tipulatxa. Bestela gure etxean ere, tipulatxa daude, soberan eratu direnako, ez dakit, errezetan bat nahi eta nahi ez erabili izan duanan bakarrik, da, behira, ostiralean,
basurdea prestatu behar dut. Famatu batek aurreatu dizuet, basurdea eskatu digu. Orduan, iztari izaten gero maitaldeok, baina era ezberdin batera. Horrei, guarnizio moduan, honek, frantses tipula txikiak, ero tipulatxak osorik oso goxua geratzen dira. Eta horiek bai erabiltzen dute, izari eta holan osorik gustatzen zaizkitor pixkat gurinetan da holan karamelizatzea, eta gero horiek botatzea saltzara. Horre bai, baina bestela, ni oso tipula zalean ez. Errez da frantzesetan eta ikusten dela batipat, ez? Bai, eta takit, gero egia da, guk hemen gehien ezautzen duen tipulatxa, hau da, tipulaz marroia inglesa ero holandarra, ingelesa deitzen zaio. Ez da frantzesa. Izen ez. Osa, varietatea holan deitzen dira, eta hori da, guk hemen ikusten dugu, diena holan askotan bi izaten dira bata besteak itxatzita juten dienak. Beitxu, hemen gabiz fotaten. Bai. 250 mililitro ardo txuri jarriko guntxe irakiten edo, temperatura altu baten. Vale. Eta tipulatxa erregosi baino ingo hemen egosi. Egosi. Bai, eta bideguna da, murriztia. Murriztia eta, erdira geiztia volumenian behintzat likiduena. Bai, erdira gutxienez. Eta hemen askotan ospina ero limoizukoa ere bertan botatzen dute. Eta, gero kontatuko dut, baina bakizu hau atarazala, eta tintarta aipatu genuen atzo. Jadetxo berdinean? Utz batetik asmatu izan, saltza bat omen da. Zenbat gauza daude utz batetik sortutakoa. Kontuko txut. Bale. Spoilerra da. Arixa bota oso gerorako. Beharneza bat nahi zutein, eta arrautzak horrengo astuin zitzaien botatzea, kondesa baten sukaldariari astuin zitzaien arrautza botatzea, eta nahi gabe maira bialdu zuen saltza hau egin da. Hau da, egin zuen, oiniten nahi zaena, baina gero arrautzak horrengoa bota beharren eta gurina botazion, eta gero bidali zuen. Eta konturatu egin zen, bidali zuenean, zerbitzariak eman zuen esan zuen sukaldariak. Ai ama, kaka. Eta ja bere maleta prestatzen dara emateko, sorion duen omen zuen, ze saltza gozoa, eta kontu da, sukaldari horrek, gero bere jatetxean montatu zuela, bere jatetxean hainbat eta hainbat ikasle izan zituen, eta horietako batek Parisen jatetxe bat ireki zuen, eta bere plater nagusia zein zen, arraia Beur Blanc saltzarekin. Eta izena nudu datorren edo? Azkenean gurinarekin da. Batzuk esnegaina botatzen diote, esan izuena, mostu egiten da, ez? Esnegaina botatzen badiogu pixkat, ez da mostutzen. Bitu. Orduan, truko moduan, eta azkenean oso krematxu geratzen da, esnegainarekin ere, baina bagizu hor... Gurina biharrian esnegaina? Ez, gurina eta esnegaina. Baina hor, puristek, esaten dute, esnegaina ez zaiola bota behar. Orduan, aukera nobedala mostutzen bada pixka bat, eta gero, alegindu konpontzen, eta konpontzeko bestela hori, esnegain pixka bota, eta esnegaina errezeta batzuetan, sartzen basate interneten da, holan. Arraia Beur Blanc erara. Baten, nik aurkitu izan dut, nun esnegaina agertzetan, eta jartzen du gero kako txartean, aukeran. Nahi izan ezkero, bota aldiozula ere, baina berez, ez darama, izango zen, bori normalean, guko iningo duguna, ez? Ardoa, erogero lan puntu azido bat ematen ospin txorrota bat, tipulatxa, hau ondo murriztuta, eta gero loditu gurinarekin. Gurina eta adaska. Gurina eta adaskatan, bla. Holako zerbait saltza krematxu eta, hau, esateizu, guk jatetxe hortan Frantzian lan egin genuena, herri batean, non 60 biztanlea bizi ziren, 3 jatetxe zeuzkan sukaldari horrek, Michel Gerarrek, eta bat zan. Eta 3 jatetxeak zitxun herri berdinean? Herri berdinen 3. Orduan zan, hotelean zeukan, nola zan, jatetxe hau, 3 Michelin izar zeuzkana, gero zeukan cuisine minzer da dietetikoa, zirela errezeta berdinak, baina gurinak entzen zizkiola, eta holako azukrea jeitxita dana, baina gehien bazan gurinak endu, beste guztia antzekoa zan, eta gero zeukan, beste bat zala, Asteriz eta Obelixen moduan agertzen dela basurdea, hanbekosuan erretzen da hori? Osa, zeude tradizionala. Tradizionala, eta han ikusten zituen, hanbekosua zeukan, eta ateak eta han sartuta, eta basurde osoa ez, baina bai egoten ziren, holan, atala handiak eta txerrianak eta erretzen, eta han, bezeroen aurrean ikusten zen. Orduan, saukatzen dietarako, gero tradizionala, eta gero gastronomikoa edo
Michelina sana. Eta hori gaina oso parregarria esan, ze bezeroakan, bueno, ez da zenbat, orduan, ez da zenbat, 1000 pesta ordaintzen zituztanean jatearren, baina, atortzen zian zerbitzaria, bitu, horko hori jaten dator, eta bapatean agertuko da medikua, eta hori ezin da hemen egon behar da beste jatetxean, dietetekoan. Eta behin baino gehiagotan, gu egon prestatzen zerbait, eta medikua sartu, ez, moztu, honek ezin du hau jan. Osa, medikuak agintzen zaben. Medikuak agintzen zaben. Pentsau. Etortzen zen, da, honek ez, hori, kendu abakanto hori plantxatik, eta ez dakiz zer, honek arrain egozia dauka. Eta gu geratzen ginen, zerbitzu erdian, beraz, hori zan, bueno, bezero baino paziente. Bai, baina, holako pila bat geneuzkan, gelditu etortzen zela, eta batean medikoa sartzen zen, ze medikoak egiten zuen bere eguneoko errebizio, eta zer ostra. Hau zera bilberri zemen. Zin bat, azkenean, hor bezero zeudena, bat zekiten zer zeuden, juten ziren hilabete garbitzera, eta horko hilabete hortan esango ziren medikoari. Bueno, eta niri zaindu nazazu pixka bat, ze naiz, oso janariaren aurrean oso ahula naiz, eta kontrol bat behar du. Hor txenik, bakitzu arazua ikusautena, tentazioa hurbil dagoela. Bertan? Ezagutzen dut, ezagutzen dut internetetik enaz sekula egon, baina Alicanten, omen dau hotel bat, makrobiotikan eta holan inguruan. Orduan, jende asko joaten diela, celebrityak eta asko joaten diela, aste bat pasaten da, yoga iten, garbi jaten, holan, detox bezala astetxo bat. Hor aukera bakarra aukatzu. Afaltzeko zina jozu, arrain egozia edo kinoa da, abixen arte, ez dutzu bestia aukeran emungo. Ez, baina hemen dana zen eukan. Karo, eta dana aukitziak hori auka. Errua beraiena, ikasiko zuten. Hori da. Hemen txasiko gara, guarnizioa prestatzen, azkenean, esadotzuet, hau izango dela, isogina plantxan, ber blank saltzakin, hemen txegabizela ja, ardaua murrizten, gutxinaka, eta gero hori lagunduko gauela, patata krema batekin, eta kuiatxoakin. Kuiatxoain jotena da, ilargi erditan moztu, gero laurdenetan, eta zubizian, frigitxu ingau. Eta gero, listo, lagun gara bezala. Hau da, jin eta jan, ero nola ordena, honi jan asko be botatzat, Bueno, baina, zubizian ite modu ez du, horren beste olio zurgatzen, kuiatxoa. Goxua dau. Goxua dau. Egia da, bitu, ez dutela proba inoiz, baina lengo unian biditxo bat ikusi nauen, nola batek itzen zaren, patata golan krema, gurinakin be bai. Osa, gurinakin, kuiatxoakin. Pure bat izango esan moduan, bian nastuta? Bian nastuta, baina patata krematxu bat egingo bazan, bezala gurin pila batekin, eta holan. Baina hori... Ingen honen hemen Robuxonen patata pure hori goratzen zaten jasko denboraldian ingen honen, zeinek, patata kilo bateko, usteo zera mazkila, ez dakit, erdia, gurina, eta beste... esne pixka bat, eta, oso goxua zan, oso goxua da, baina, noizean behin jateko, ez da askotan jateko patata pure bat. Patata pureak hemen inditugu, askotarikoak, eta patata purea simplena izan aldala, patata batzuk egozi, eta ero sardexka batekin olan pixka zanpatu, eta oliba olio pixka bat, eta gatz eta piper beltze batekin ondu, ero, kurria botal diogu, olibekin ondu aldugu, nahi duguna. Espeze peiat, eta nik hemen txaukat. Patatak egozita, osea. Claro, holan aurreratuta ekarreotzut. Eta orduan, holan, egozi ditugu, azalda guzti, gatzapurtxo bat, eta listo. Oinaziko gara, birrintzen ez dakite Michel Gerard konartuko stan. Zein? Normalien hau, holako, pure gailu batekin birrintzen da, olako pasapure batekin. Lehenko gunean nik truko bat ikusi nahen, gazta birrintzekoak. Osa hor, holan birrindu apur bat, eta... bai. Horrekin robot batekin bebai itzen dau jendiak, daneti dau. Martinenean guken euken errezeta patata pure berdin hau, baina inbeharrean, honekin, irabia gailuarekin Robuxonek esaten zuen elastiko egia geratzen dala patata purea. Bestetara, askeago geratzen dala, eta bestea testura aldatu iten da era bat. Nik bat ero beste, hori bai, gurina eta esne gaina, bota, beldur gabe,
astean, bi asterik behin, izan da ia hori jateko, eta gure etxean gustatzen da, eta nik behin baino goiadotan, patata osoarekin egin beharrean, hortik juten garenean bidaian da hori, eramate ditut eskata hauek, saltzen dituzten da patata lehorra azkenean, patata besterik ez daukatela, ze hor badaude, patata pure egiteko erabiltzen direna, horiek eskatak dira, patata hartu eta egiten dutena da, txikitu eta ero lehortu egiten dute, ez dauka inungo gehigarririk, guk etxean erabiltzen du, orduen, olako bat hartu, hori bai, horrek nun egiten ditut, berez poltsan jartzen du, ura eta gero botaldi osola gurin pixka. Baina zuk, gurinetan da esnetan. Ura eta esnea. Ura esnea eta gurina. Deixente, barra. Eta, bueno, bi asteri jateko lako bat. Katerik inori ez diotu. Hori da, beste zapore badauka. Bueno, batata kendu ditut, batatan zuan mantenduko dugu hau. Vale. Bueno, berotxo. Eta hemen ikusi dozue, hau geistera noia, zela murriztu dan. Vale. Pila bat. Bai, erdira gutxienez murriztu da. Bai, erdira baina apurtxoa gutxi hau be. Bera, sointxartuko gurina hotza daukagula hemen. Vale. Laukitan moztu eta esan dakoa. Eragio mutin aurreko danbolino ekasolatxo horrei. Bai. Hola, jota fuego. Eta horrengo. Vale, bai, hemen azkenean hori esan dago, askarekin bota eta muitu eta listo. Tipulatza hemen, bukatzeko tipulatzakin, nik ez dut ezautzen, baina tipulatz arroza ere badago. Beste variatete badala, fuerte hau da, saporez da hori, nik hemen ez dut ezagutu. Eta itxuraz? Eta antzekoa. Nahiko arroza da. Bai, antzekoa dala, eta gero badago, freskoan ere badago. Tipuletako jaten ditugu moduan hemen. Bai. Udaberrian aukera dago, tipulatxak ere freskoak jateko. Nik ere hemen ez ditut ezagutu inoiz, ez? Eta nahi izan ezkero, biteli, orain zaude garaiz, baratzean sartzeko. Horre eguzkia gustatzen zaio, eta 20 zentimetroko lorea botatzen du garen, eta behian olako bost bat atalero ateatzen dira. Orduan, nahi izan ezkero tipulatza sartu. Pentsauko, baina ni hortua badakitzu txikisa dela, ontxe udako ja, sobrak edo, gabiz eitzen, eta negurako aurten ez dakitze jarrikoten, Igual, azelgak, zerbak, eta listo, eta letxuak. Horrekin, listo, ze joan zen urtean komplikau nintzen da, negurako jarri nitxun, brokoliak, azaloreak, hemen ez genituen ikusi, Biteligu hemen itxeiten egon ginen, olako txaran batero ekarriko ez dakit. Hombre, bat atara esan bakarrik, brokoli eta brokoli bat atara esan bakarrik. Ja, ez jamerezi. Holan badez. Bueno, lehena aipatu ditu porruak, ez, baina porruak tipulan da familian da sartuko ditu. Eta duela 7-8 urte etorrezan gaiz bat ona, porru eulia ero deitzen dela, berez tximeleta bat omen dana, eta baneko buruko min eman eta ematen ari dana Euskal Herrian. Hau da, horre tximeleta honek arrautza jartzen ditu, porruaren ostoetan, gero hortik 3 egunetara ar bat jaietzen da, udaberrian, Eta gero udako beroekin arrori egoten da hor lo, barruan sartzen da eta lo egoten da. Eta gero, eulia ateratzen da eta hor Jakobarrek ondori entzun nion ni behin. Bai. Hau, tximeleta hau sartu bazaigu baratzean, inbar dana, usta guztia atera, landatu berria eta sarea jarri. Nekazare isa posik egongo die. Hombre, segun zenbateko usta daukasun, ez dut uste posik egoteko. Hori, pentsa, hori askotan esaten da, ez? Baina usta dana... Baina monokultiboak zer daukate txarra. Gaixotasun bat sartzen bada, Euskal Herrian zer gertatu duela urte batzuk sartu zen onjo pinuari eragiten zion onjo horrekin. Zigor, gurina sartzen da, ja? Bota eta ondo nazten, ez? Hori da. Eta ze gertatu zen, hartuta zenbat pinudi ikusi ditugun lehortuta, ez? Gaitz horregatik, ez? Eta holako, azkenean, ardoakin ze gertatu zen, filosera ero sartu zala, hor, uste... Europa danien eta... Azorezen uste dut izan zala... Horan bakarra etzala... Eta parregarria da jute zara Kanaria arbuartetara, eta hemen da toki bakarra Europatik sartu etzana, da, Europa, hemen ekusitan nuen gauden... Azorezen berdina pasazan horregatik. Horregatik, ara ez ziren heldu, eta han badauzkate oraindik 100 urte dauzkaten mastiak, eta da horregatik, etzalako bertara iritsi. Han, nun izan zen, tel landaketa bat ero ikusi genuen, tel landaketa izan zen, ero, kafea ero, eta hau zen,
Europan dagoen telandaketa bakarra da. Bueno, vale, bai, egia da, ez dizu, ez da gezur, Europan gauden ontan. Ontxe, nik esan otzien ze, eurok berdina zauztien, eta esan otzien, ontxe Nafarroan eta Galizian be, bada uste landaketak, hori da, bai. Igual izan zen lehena, baina batzuk esaten da, bakarra ez da. Azore uartetan aukera izan genuen olako ten landaketa bat ikusteko. Aukera aldimako joan zaitezte, benetan zoragarria nola ematen du horrelako lorategi bat non dauden honek laberintoak eta perfecto moztuta dana, azkenean tea egiten dana da, gaineko geruzak, gaineko ostoak, mozten dira, fin, hoiek erabiltzen dituzte tea egiteko, ez da, gero guzten dute, eta dana goitik ikusita, guk aukera izan genuen helikopteroan joan ginen, Bueno, drona izan zan, baina, bueno, oso antzekoa da. Irudia berdinak ziren. Osa, hori EITB nahieran dago, ez? Bai, ikustea goitik, beti polita zan, baina goitik ikustea berde fosforito politori zoragarria, eta gero dana holan berdin moztuta lixu, bueno, ikusgarria, ez? Eta esan dagoa, zer daukate holako zu landaketa handia egiten baduzu dena gauza batekoa, zerbait etortzen bada, usta guztiak galtzen duzula. Eta Euskal Herrian galtzen denezten usta bakarra sasiana. Hori da Euskal Herrian dago monokultiboa handiena, eta hor, nire legunien entzunien, bati entzunien, lehen etzeudela sasiak Euskal Herrian, da pinuak harri zutenean, pinuekin etorri ziela sasiak. Bai? Ez dakit horrela lan, baina egia da, sasi, desente daukagula, eta, bueno, oin galtzabontzetan nago, zigorren hankak beti sasiz markauta. Bueno, da, besuak eta... Danetik, sasi artian bizizazu. Sasiak alturan, nire lagunik esaten dira. Beraiei, txorkatila parian ematen dieten sasik eta zapatillaten edo botinetan jotetzena, niri belaunetan emote hosti, Orduen ez da bardina. Ez da bardina. Lasterketa zegoen hor bello, egiten zana, nola zan, hor, Asturiasen zan, Alto Sil. Eta han, nahi eta nahi ez, erreka batetik pasabar zan, neguan, edurreien zabenean. Bai. Eta erreka pasatzen zan lekutik ondoan zubi bat zegoen. Eta nik esaten, segatik ezin gara zubi gainetik pasatu. Ez, lasterketa hemen da eta epikoa eta ez da izan. Ja, baina eske zuri, belaunerainoko britzen dizu eta niri gerriraino. Ez da berdina, neguan, dana elurtu eta han uretatik, gerriraino ura daukazula pasatzea, eroso pixkat, busti naiz. Ostra, eta zubi bat daukagula ondoan, mesedez. Ez horrela epikoagoa. Bueno, epikoa edo ez epikoa. Epikoa ez dakite ber blanka hau da, edo ez? Zelan bentata gatzu lodi eraz? Ondo. Ondo? Bai. Ondo. Pero, izokinarekin... Izokinarekin ondo sartuka. Ta, ontxe botako zau. Gatza apurtxo bat. Vale. Holaxe, igual apurtxo bat gehiago. Vale. Piper beltza, be? Ondo. Holako, bi buelta. Eta, zebe, limoian, apurtxo bat, koiaraka da txikitxo bat edo izango sana. Eta hori geroko gordeko duzu, ez? Hori da. Hau, gorde ingo. Eta bitxartian, zerak utziko ziet. Zera, interesgarri xaua, ez da oso interesgarri xa bixetako lan teknika, aipatu duzun ontan, zure teknika hau Fashion Week in the Night berri hau, patata pure egiteko. Mozzarella gazta izango besan bezala betu. Vale. Hori eta gero hartu eta horri gurina gehitu eta nazten joan, ez? Gurina, esnia, nazten joan, gatza, piper beltza, eta aukiko, hori, oinarritxa egin ja. Gero egia da, izokina plantxan, jakingo zuela zela nahi ez, minutu pare bat alde bakotzetik olan zubizian, niri gainera izokina bai gustatzen gatela, batzuk badauz, nik uste hemen txorienen beni nahuela, lehengoguneko giozak egin genitxun bezala, aurreko aztien, lehengo lan zubizian, da gero ura purtxo bat botatzen dake, hori geratzeko asala kurruskaria, eta gero lurrunien enjakua bezala. Niri gustatzen gat, txigortu da bi aldietatik. Bai, ni gutxi, guk etxean jartzen dugu, erdian larain jateratzen dela. Bai. Izokina bada arrain bat, lehortzen baduzu, ez duela esertako balio. Eta gutxi egin da, jaten dugu, ze azkenean, zenbat tartar jan ditugu, zenbat sushi jan dugu, zenbat olako prestaketa jan ditugu izokinarenak gutxi eginda. Bai. Eta gordini, gutxi egin da ez, niri, gordini. Niri, esango zu gehiago, izokina geixen gustatzen gaten moduan da, gordin. Olan, kosina eta baino. Orduan, banik gurean buelta eta buelta egiten dugu, baina, hori, orain ikusiko du. Hori da, ontsa batoz.
txigortzen. Zona. Egitean. Hemen bakizu truko hon badagoela, azalarekin hartzen baduzu, sardaia zu bizian jarri, azalan aldetik lehenengo, minutu bat, buelta eman, eta azala bera bakarrik gero askatuko duzu eskuarekin onartuaz. Eta, bueno, hori azala ez duten entzako nahi, Listo. Bueno, txigoziko zau bezaldetik etxia. Nik esate izute, etxean gaina, a ber, denborak eta batzuen, zema minutu uzten duzu alde batetik, ero bakoitzakin, hori da galdera tipikoa, azpizunarekin, txuletarekin, arraiarekin, bueno, segun ze tamaina daukan, eta segun zuaren indarra zein dan, eta hor ez dago esate denbora bat, hor aipatu izan dugu hemen inoiz, parrillan lan egiten dutenan, hor zer da, zenba denbora, ez dago denbora bat, ez da bardina txingarrak daukan indarra, segun ze indar daukan, horren arabera denbora gehiago, gutxiago, eta gainean jartzen duguna kilokoa baldima da, ero 2 kilokoa baldima da, orduan, horrek ez dauka, ez da zerbait zientifikoan non esatezun, 180 gradutara 27 segundu. Ez. Hori da ezagutzia, azkenian. Hori, sukaldari askokoin, beraiek sare sozialetan, sukaldari direnak eta askotan esaten dute. Bueno, eta hau labera, 163 gradutara 28 minutuko mairu. Eta segatik hori, hobeto geratzen dalako. Sirikatziarren. Sirikatziar, bai, horrela da, ze gauzatzuk, bueno, txugora berakoa dira, eskatzen dizuna, begiz. Eta hemen eskatu oskuna da, baina buelta mandotzagunean nik sua itzalein jot, eta holaxe bere beruakin. Eta esan dagoen nik niretzat, aukera nahi jatea. Izokin bat pixkat gordina dagoena, gehiegi indakoa baino. Izokina lehorra dagoenean, benetan oso... Desatxekina da. Nire ze gustatzen bat erez. Eta hemen gure Beurre Blanc saltza. Oso, no? Oie, katarako eskizut hortik. Eskerrik asko, zuk ez tozu nahi lehorrak da. Ez, mesedez. Igual gazi geixa, lehen ez hausta zuzuzu zauela botatza gatzata. Baina, probatu imarra. No berak, esaten botzu aldamenekoa ere, probatu eta ero bota. Enotzan bota bir, enotzun kasuen bir. Bueno. Mentxe. Beurre Blanc saltza apurtxo bat. Gainetik, hau da, aparteko latera, izokina Beurre Blanc saltzarekin, eta patatarekin, eta kubiatxoarekin, eta gurin gutxirekin. Bueno... Ia zure puntuan da, laranja ez da barrutik, Ez, alame, kontutan izan, izokina ataratzen duzen momentutik, oraindik kosinatzen jarritzen duela pixat, Sona saltzakin. Eta gazia. Betxu. Ez, baina saltza bakarri bai. Bueno, kombinazioa. Hau zigorren dako utziko. Hau igirtzen da, kanpotiko lan barrutik gordintxu hau da bela. Bai, eta kombinazioa gozo, patatak panadera eropurean, gozoa. Orain, prestatu, bideetu inbar dugu, eta sardinia dagoaz eta. Txorien egin jarri duzuenak, hau ez da, ez bulgurra, ez kuskusa, hau fregola da, eta hau sardiniatik ekarri dut, eta, nahiko, ikusten dira pinporta handitxua diela, baina han pasegoen beste bat zila kolorez berdinetakoa gaina, ilunagoak, gero argiagoak, sardinian oso ohikoa dan pasta bada, han aurkitzen duguna, eta bertako errezeta esanguratsuena, hau izango zen, fregula txirlekin. Eta nola egiten dan? Horrela. Lapikoa zubizian jarri, olio txorrotada bota, baratxuria tal bat, eta hau dantzan hasten denean, txirlak eta ardo txuria botako diogu. Tapa jarri, eta pare bat minutuz txirlak ireki arte bertan utzi. Iragazi eta txirlei haragiatara. Gero lapiko batean olio txorrotada jarri, baratxuri txikitua, tomate saltza botako dugu, gure fregula bertara bota, ondo nahasi, eta gero txirlen urarekin bustitzen jungo gara risotto bat izango balitz bezala. 10 minutu izan eta zerbitzatu txirlekin batera. Orduan, hemen jarriko dugu
beraiek nik beti txirlak eta muskuioak eta irekitzeko egiten duana da. Hemen, ez da, asenarioa, tipuleta bat, beraiek ez, beraien errezetan, egiten dana olio txorrotada bat, pixka, baratxuri atal bat, osori bertara, zaporia emateko, azalgabe nahi izan ezkero botaldu, eta dantzan dagoenean, txirla hauek izan ditut, ordu bete zero, ura gatzetan. Eta hor, area ero baldin badute, bota egiten dute. Eta zigor, lehen programa... Zer, Patri? Bai, lehen programa hasieran esan duzu honek interneten eta erosileikela, baina... Bai. Eskenik fregula sartu dut bilatzailean eta fregona pila bai, beti, ni saiatu nintzen errezetak, fregula errezetak eta fregona. Eta fregonarik ez dudala, nahi? Fregona agertzen da beti, hori jakin dezazuen, baina gero fregula, eta gaina beste modu baten bat zegoen deitzen ziotan. Sardiniako fregula edo fregula pasta jartziakin, hor topa biko zuen. Bestela baten batek fregola erosi. Eta batian, baina nik etxia holan pasateko fregonia baukat. Badago, hau galdera, baina, badago olako gailu garbitzen duten alurra fregonarekin dago bat. Bai, bada, hau? Ez dakit, galdetu. Horda, benetan, ez que Honaik, robotak eta horrek borobia dina? Bai, badago bat, fregona garbitzen dizula, ura. Bai, ura sartzotzazu, bai, ni baukat, ona. Bai, funtziona? Funtziona. Bai. Bueno, vale, hauek, ikusten duzu, zenba denbora kusiko duzu, ja irekitan joango dira, baina, hoxe, minutu terdi, irekita daudenean, iragazingo du, eta urrau, izango da, zein dauzkan, txirlan sustantzi guztia, gehi ardoa, gero erabiliko duguna, gure, risotto, pasta berezia egiteko. Hemen, hala ere, arraiz alda daukat, lehen goizean indudana, hemen buru bat orgen edukan oskailuan, barazki kutsi batzu bota izkiot, 20 minutu irakiten, eta listo. Hau, kanpora, eta hemen jarriko dut. Hala, kambio. Bai, beste baratxuri atal pare bat, oliba olio, txorrota batekin, eta hemen inguna tomate saltza pixka terregozi, eta gero pastarik jungo gara. Oso ondo, igual fregula, ez dozue inoiz entzun, naiz eta Sardinian egon, zeia da, iparraldian edo hegoaldian egoten basarie, izen desberdinekin ezagutzen dela. Iparraldian, Sardinian, suku bezala ezagutzen da, S-U-C-C-U, eta hegoaldian fregula bezala. Etimologiai dagokionez, fregulak, nahi dago esan, txikia, edo nimioa. Niminua, orduan, horre di azkenean ikuste ditugu, txikitsua diela. Bai. Bate hon, jauze datzu kanpora? Txirlat? Ontsa barrua sartzen dira, eta jazta, oso lotzatia dira, eta ez da gustatzen. Lasai, hau gero barrura denak. Oso ondo. Egisa da, desberdin ezagutzen diela, baina, hori Euskal Herrixan pasatzen da, ez? Bizkaian, injabak dienak, Gipuzkoan babarrunak, eta, Nafarran, babernak, edo banabarrak. Nik enitxun ezagutzen, banabarrak bezala. Banabarrak ez duzu entzuzekula? Banabarrak ez. Eta ilarra, batzuek ilarra beha deitzen dizkiot. Beran ilarrak. Bai, guk ilarrak, ilarrai. Bai, zukaldaria ezagutzen duzu koketo? Ez, entzundu berataz, baina baki neko artista omen dala tipua. Oso artista da, blog bat dauka oso ezaguna dana, eta bertan ez ditxu bakarrik errezetak elkarbanatzen baizik, eta, bera ikustatenako osagai bakoitzan, historixia elkarbanatzia da olako, bitxikeriak eta. Eta bere blogian, hasi gara irakurtzen, fregula pastan inguruan. Koketok adierazten dau, bere blogian, horrek bolatxuak, honek fregulak, gogoratza hotzala bera, umien bolan piztina bat. Gaina tamaina desberdinetakoak, eta zuk ezagutzen moduan, kolore desberdinetakoak bai egoten diela. Txikixenak izaten die 2-3 milimetrokoak, eta hundixenak 6 milimetrokoak. Eta holan, berezitasuna daukienak, die xurgatzen da biela, ez, suku dana. Osa, hau da, normalian errezetak eta ez diela izeten egostia eta gero saltza batekin nahaztia, baizik eta beti saldak esaten duen, hemen nahazten jun eta hau juteko zurgatzen, eta ona daukana erreza hauek, arroz risotto batekin konparatuta, arroz risotto bat, 18 minutu on beharko nuke, eta hauek 10 minutu eskasean egin da izaten ditu. Orduan, alde hortatik ere, interesgarria da jaki bat bada, ez?
Eta eskerrak zigon martitzen baten gauzen jaten, Ze ba? Ze koketan blogian irakurri dut, lehengo idatziak onenak izan ziela 14. mendian, horrek ez da gura esan lehenek ez zala existitzen, baizik eta, idatzirik ez zauela, Vale. berez lehenautik bebai jango zan, baina bakarrik jaten zala, astelenetik barikura, astien ziar. Ah? Bai, asteburutan, ez dakit beste menuren bat aukiko zabien, baina astien ziar bakarrik jaten zan. Ah. Beraz zan, eguneroko jaki bat. Betu. Guretzako, egunerokotasunerako, merkea, egia esan han ere oso merkea zan. Pasta orokorrean oso merkea aurkitu dugu, Han eroste, jute mazate dendatara eta pasta erosten, era askotariko pastak, eta nik olakoetan beti bereziak hartzen dituzu, eta ez dakit, kilo erdik euro bat eta gutxiero balio zuen, eta dirazten dute, bertako pasta berezia dela. Hemen, 3-4 denero ingo ditu dana da hartu, eta horrela zuritu, eta gero beste batzuk oskolda guzti botako ditut, ikusteko txirla dauzkatenak, Muskiluekin ere errezeta hau ikusi genuen bertan egiten. Ondo. Eta nik egia da, ikusten manitxu nolako bolatxo paketiak, eta, karo, zuk imaginatzen dut, jakingo zinula, jatetxietan eta platera ikusi dozulako. Gastatu genuen, bertara joan ginen, eta tipiko Sardiniako zer da hemengo oikoa, ez da bizer. Eta ulertu zatzuen? Bai. Hola, neia? Baina, egia da, ingles espatxurratu pixkatekin, erdera sartuta, erdera italiarraekin baduzka gauza batzuk, eta tipiko esaten baduzu, tipiko, nik uste tipiko mundu guztian balio duena. Tipiko tipikal? Eta tipiko ñañan, eta jazta. Tipiko ñam-ñam, haukatzu esaldia. Horrekin junan zan munduaren bestaldera. Hori, where fly, fiu! Egazkina aeroportuan nundan jakiteo, fly. Oso ondo. Eta horrekin munduaren beste puntara junan zan. Hobeto ingles akademia batera apuntatzen bazari, gure aholkuak jarraitu baino. Baina nik egia da, holan ikusten banauen bolatxuak, igual zuei bebai pasaten gatzue, pentsauko nauen izango zala soparako. Hemen soparako bebai izate ditugu forma txikitsuak, borobila, fideoak, bizikletak, letrak, olako txikitsuak. Da nik hau ikusitxa, pentsauko nauen, betu, bola sopa bat. Pastina eta olakoan, izartxo txikixak eta horrek Italien bebai izaten die pastina ditzen dinak, eta antzerakoak izaten die, baina desberdintasuna da, hau bi aldiz lehortzen dala. Bat, Sardiniako eguzkitan, eta bestia laban. Beraz, pasta normalan kontra, bauka bere berezitasuna. Eta bere, tamaino ikusi duzu, ez da, askotarikoa zeuden, gineak tamaina antzekua, baina dira danak ama batekoak, hori ziur luparekin behiratuta, oin holan behiratuta dana bolatxoak ematen zuten, baina bolatxo gutxi egongo ziren, eta gehien ziren holan, niko, estilo guen jeinikoa esan dezagun lan. Ez dutik behiratuta. Eta zigur, igual, inbeditxa eman dutzu holan, komenta dutzu denean, piztina polana. Ez? Bueno, ni holako baten, ni onartzen dut, nitzela gurasoietakoak, juten ziren holako umen parketara eta, karo, umea beti behar du, gurasoen laguntza ondoan eta beraiekin egotea, ez babes hori. Iraganean itxeo zu berba. Umiak ondikon baukatzu. Ja, baina oin ez di holakoetan, ez koin tamales ez di holakoetan, zartzen, holakoetan hobekien pasatzen zuena, aitea zan. Ni honan, esatu denean, aita, igerilekua txirrizta pila gara, bai, ni bai. Zazu bolondrez. Ni holako gauza guztietara bolondrez. Egia da, hortan taldiak eta badauzela, eta joaten diela, umiek gainera badakixe, zegoten badie guraso talde batzu, esakit. 3-4 bikote, eta umedanak elkarrekin, eurak badakixe, zigorrena joan bidaila. Bai, badakixe ezin da beraien talde. Gure laguntaldien bebai badau bat, eta horren gana beti. Ez que beste gurasoak oso aspergarria. Hori, egozu gurekin jolaz da, satoze txirriztan botatera, eta badakixe, batek beti baietz esango zera, eta susa hori. Bai, eta bestiak, egongo dira, etxanda ero garagardo bat hartzen ero, eta segi jolazten. Ez, ni egizan, beti hobeto pasatzen dut. Umekin da hori jolazean, bestekin bai. Gatz puntua, kontutan izan, honi gatzik ez dio bota zeratik, txirla berak bakarrik gatz desente botatzen dute. Ordan, probatu beti, gatz ez ondo, baina oraindik, beste 5-6 minutu behar dituzte, lau bat gutxienez bai. Ordan, hau egiten, eta bien bitartean ikusten duzu, hemen, txirla batzuk txiko ditut polikenak, gero apaintzeko ikusteko txirlana dana, baina gehienak izango dira olako, arroz itxu bat izango zen moduan, ez? Bukaduka hauan sartzekoa. Betu, inbidixa ematen botzu eta ontxe, umien aitzaki hori ez daukatzula, badau, helduentzako bola piscina holan, leku bat, egoitza bat, Parixen, baina,
endaiatik trenian 4 ordutara, Babel Planet Paris deitzen dan izen horrekin, leku bat. fenomeno. Eske, eta dauz, areto desberdinak, areto bakoitza gainera da, 60-80 metrokua, osea, etxe baten bezala. Bale? Eta bakoitzean dauzkazu, hori, bola pila bat, Bale? bata Avatar pelikulan holan inspiratua. Beste bat holan bola txiki-txikitsuak. Besteak bola handiak, besteak... Baina garestia izango da horra jutea, zeurunean, bana garestia da. 20 eurotan. Gerrik, Bai? Beraz? Bueno, Vale. planik espazio dago zolan. Gu Parisen egon da gaude, baina ziur gure etxean boskaketa bat ingo gara. Lau gara etxean oin bertan. Eta 3 baten kontra izango dala. Ez bat hori erapuntatuko da, nik uste apuntatuko. Nik uste nahen 2 eta 2 izango zinetela helduak aurren kontra. Ez. 3 eta bat. Eno esaten zindan bat hori. Patri, ordua joten nahi zaigu, detaile txiki hauetan ez gara sartuko. Esan dakoa, beste 3 minutu txiko dizkiotoni, hori bada botako diot, hemen, arrain salda pixka bat, eta gure gazu risoto itxura hartzea, gero bota diozu eta gurin pixka bat hemen, eta azkenean hasi horrek krematxu utziko du, gaztarik ez digu botako. Itxaskia dauzkan honetan, nik gaztarik ez nioke botako. Baina gurin pixka batek, fenomeno. Bueno, azken momentuan, txirla bertara sartu ditugu, itzali, eta gure fragula, zuek holan jasi jiten horrela, eta ero, tipulina gainetik botata. Zean izaten da, txirlekin edo muskuiuta txirlekin, ez? Nik gu txirlekin jangen du bakarrik, Eta egia esan, bueno, zoragarri. Oso ondo jangen du, orokorrian junginen, bueno, jatetxe batzuetara bai, eta pizza ere jangen duen, txikie pizza nahi zuten. Baina bertako jaki pila bat eta dena oso gozoa. Hemen daukazue Sardiniako fregula pasta txirlekin. Vitali, koiara, sardezka, berorrek, nahi duenarekin. Ia ba. Eman, iskinatik, hau, ni txikitan esate, bazterretik jan. Bazterrekua hotza goten da. Jara eta beput. Ba, 3 osai besterik zizibota, Azken emon, baratxuria, tomatea. 3 baina putxoa. Lau. Fregula eta pasta. Bueno, ardo txuria. Ja, zen azten gara, Oso goxua da, baina egia da. Etxean dauzkagunak, olan ez dala ese beharrarorik erosi bier, eta oso goxua daula. Eta honekin bukatu gaurkoa, bihar, asteazkena, errezeta tradizionalak, eta zuek, txurien. Bai edo. Agur, bihar arte.